Batzuetan oso izen luzea dituzten errezetak egiten ditugu. Adibidez, hauxe bea, irakurrita da nahin behar dut. Zezen bustanarekin egindako erregozia eta patata salteatuak barazki panatxearekin. Gaur egin behar dugun errezeta ez da batere luzea. Gaur gazpatxoa egin behar dugu, baina gaurko gonbidatuaren izena ere oso luzea da. Irakurri egin behar dut ere, begiratu. Eneko Bernaldo de Quirós Royo. Izen honekin ze izango ote da? Kondea, embajadorea, hortxe gelditu eta guantxe jakingo zuen. Kaixo lagunak, eta hasteko eta behin, ongi etorri Eneko, zer moduz? Ongi, tato. Dena ongi? Ni ezin hobe. Hemen abi, zure abizen esango ez berriro, bale? Bernaldo de Quirós Royo, ez da? Zenbat arte dakizu? Ni sortzi dazkin eriak. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera? Bai. Bueno, hemen Eneko abizen ikertzailea da, Euskal Herriko abizena gaina ez banaiz nazten, ez da? Ez dakit, zenbat abizen aztertu dituzu? 450 gutxi gora bera. Gutxi gora bera, Bai. Eta bitxikeri asko, bertan? Bai, nahiko. Nahiko, Kontatuko izkizu da horreago, bai. Kontatuko izkia, bale? Argina no, amestoi, daulakon bat ikertu aldek? Bai. Bai, Noski. Saio, bikaina etorriko zaigu. Bueno, gu gaurko errezeta motxa ingo dugu, gazpatxo bat ingo dugu, baina izen da bizena jarriko izkio, bai? Ingo dugu tomate gazpatxo bat, entxaladia arrautz dunakin, eta pita hogian sartuta. Ados? Ados. Zukalden zemuz moldatzeaiz? Ongi. Ea rasaio atako zaigu. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Eneko, esan duen bezala, tomate gazpatxo bat ingo deu, eta gero ingo deu entxaladiat arrautz mordo batekin pita hogian. Eta garatuko izuet errezeta pausuz pausu. Hemen dakaun osagai hauekin, bai tomatiak, piper morroia, piper italianua, baratzuria, luzok errozpindua, hogi mami pixkat, ura, ospina eta olioa, hoi ingo deu dana pusketetanin, eta ingo deuna da, ontzi baten jarri, ontzen utziko deu momentu bat, eta ondoren ingo deuna da, dana birrindu, iragatzi, eta gazpatxo preste ukiko deu. Eta gazpatxon gainean botatzeko pusketatxo batzuk, ingo deuna da, piper pusketa baten lauki txiki batzuk, tomatian debai zuritu pepitak enduta lauki txiki batzuk txukun jarri, tipulina pixkat, eta ogi honekin ingo deuna da, lauki txikiak ingoitugu, eta prejitu ingoitugu kurruskari batzu topatzeko. Bale, hemen ikusten den behitu gauza, tingo dugu hemen. Honekin kurruskari ingoitugu, eta hau, ogin gehiago gazpatxo egotako jo. Horrela segarriko dugu. Eta gero hemen esan dugun bezala, entxaladia bat ingo dugu, entxaladia bat, eta arrautzutuna zergatikan, arrautz egozia jarriko dugu, eta arrautz egozia hauei ingo duguna da, 3 gorringoak endu. Gorringoak ingo dugu, hemen maionesa bat prestatuko dugu, dakaula siratxa, mostaza, piperrautza eta arrautza. Ingo dugu honekin maionesa, gainuntzeko gauza botako iskilou, gorringoak ere bai, luzokerrak, alkaparrak, gazta eta xibuleta dena txiki inda, eta gero arrautzan zuringoa, laukitan ingo dugu ere bai, eta bertara botako dugu. Eta entxaladilla hau, ingo deuna da, pita hogi jairiki, bertan sartu, eta hau izangoa gaurko oinarria, gazpatxito batekin onduan. Ados? Bueno, ni bertxua botaiat eta guain igaratu behar digu, nola ibiltza izen, abiltzen horiek azterten, Lana pasako izkila eta horrena. Bai. Beitu, Eneko, hemen txedazkaun tomatiak, beitu, ez deu zuritu bihar da, ez deu gauzak eta pepitak eta kendu bihar, zeatikan, ingo deuna da, dena hau, 8, 9, 5 atitan iten dezu, ingo zuna da, dena bola handi batea bota, eta gero, behin, onduta da honian pixkat, hor utziko deu. Gu lanian, lehenko gazpatxoen genuen hemen, da esaten dut, gukiten deunian hau, lantokian, adibidez, arratzaldian iten deun azkenen orduan, dana hemen usten deu, eta ozgailuan sartzen deu. Urrengo gunean iten deuna da, dena birrindu eta iragatzi. Hola saborek elkartu iten dia. Gaur ingo deuna da, momentu bat emango jau, etxian denbola behin bakazue hartu, izozgailuen utzi, eta urrengo gunean edo beranduago birrindu eta iragatzi. Hemen txedazkazu labanak, tomatek, eta ni gainuntzeko osagai pasatzen jungo naiz, bale? Perfecto. Venga, eta nik ingoetena da, aldi berian, adibidez behitu. Hauek txikitu eta kurruskariak iten jarriko naiz.
Bueno, kontatu iguk, bitxikeriak, zenbat abizen aztertituk, 200 piko esan dezu? Bai. Eta, zer berezitasun euki behar du, abizen batek zuk aztertu alizateko? Bueno, azteko izan behar du Bizkaiako, Gipuzkoako, Arabako edo Nafarroko abizen bat. Vale. Iparraldekoak bai? Momentuz ez. Momentuz ez, Ez vale. daukat errementarik horiek aztertzeko, ikertzeko, eta momentuz ez nago ikertzeko. Claro, herramientak behar dia, zer herramienta behar dia? Destornillo hori eta hola ez, ezta? Ez, herramienta informatikoak. Informatikoak, vale. Eta orduan hemen eskuragarria dazkazu, eta horiekin aritzezea. Bai. Vale. Eta, adibidez, zeintzan aurrenengo abizena aztertu zenuna, eta nolatan hasi zinen historia honekin? Abitu, orain dela urte batzuk hasi nintzen liburu bat idazten, nire herriari buruz, Bai, Iturgoien da, Lizarraldean. vale. Eta orduan horre aurkitu nituen gauza desente. Eta liburu bat idatzi nuen, eta hasi nintzen aurkitu nituen gauzak partekatzen jendearekin. Orduan lehenengo abizenak izan ziren bertako abizenak, Goñi, Munarriz, hor ondoan dauden herrien izenak, orokorrean. Ados. Noaino jute zinan abizen batekin, noaino jun altzea abizen bat aztertzen ari zean. Babitu, Eliza hasi zen izenak eta abizenak registratzen, parrokiako liburuetan, 16. mendean. Herrialdean 1550 urte horietan. Vale. Orduan orokorrean ikerketak aigatzen dira 1550 urtera arte gutxi gora bera. Hor gelditze ja txintxilikana. Bai. Horreaino jute ez. Hoi. Vale. Eta, abizen guztiekin altzea horreaino iritsi, askokin igual bidean gelditzezea, ez da? O nola izatea historia? Bai, batzutan, bidean gelditzen naiz, o beste batzutan abizen aldatzen da, baita, batzutan akatsak egiten zituzten idazterakoan, o beste batzutan apaiza ezen euskalduna, eta orduan ulertzen zuena idazten zuen. Ja, CH-ekin da, bestiakin da, uakin da, holako triskantza mordoa topatuko dituzu, ez da? Bai, baina batzutan ere gaizki jarri, baina kriston aldaketarekin, adibidez, etxebarri edo etxabarri, jarri zezaketen txaberi, holako gauzak ulertzen. Bai, orduan asko. Eta orduan X egin biardek, Tetris bat egin biardek, hortikan jarraitzeko, eta badakik hori gertatu bala, edo nola zeiten dekolako zerbait topatzen kendian. Saiatu behar zara behitzen zein den jaioterria, eta amaren eta aitaren abizena, eta hortikan seitu bilatzen, eta aurkitu arte. Albaldin bada. Eta bueno, Arabako eta zure kasuan ebai zure abizel kompuesto horiek, beti egon dia hemen Euskal Herrian ebai asko? Bai, horiek hasi ziren Kantabriari isurialdean, Asturiasetik eta Kantabriatik, eta pasatu ziren bai Bizkaiako ekialdera, eta bai Araba osora, eta Nafarrora baita. Oain dela, bai, 800 urte edo hasi ziren, bai. Ados. Bai, Gipuzko harrak ez dazka bain beste, baina bai Arabarrak eta Bizkaitarrak eta beti gehiago ikusten dira, ez da? O gehiago entzuten dira alegia. Hala da, bai. Araban asko. Eta guztia, nola egiten dezu, zer dakazu? Bakidakazula horri alde bat, ez da? Jendia hor partekatzen dezula historia bai guztia, nola izen hau horri alde hau, edo zer da, sare sozialak edo nun ibiltzen zea? Bai. Batez ere Instagramekin, kontu batekin, apellidos Vasco Navarros edo Euskal Napar abizenak, eta gero web horri batean, apellidosvasconavarros.es. Hor argitaratzen ditut, ikartzen ditudan abizen guztiak. Bai, jendeak ikusteko. Eta orduan, askotan igual nik eta aztertu nire abizena, baina bertan sartzen naiz, da ja aztertuta dago igual, ez da? Bai, askotan bai. Baina gero abizen berdinak ere bai askotan adar desberdinetatik anibiliko dira, ez da? Ez alda gertatzen askotan, hau nire abizen berdina daka, baina ez da nire familikua. Hor ze gertatu da? Bueno, hor gertatu da, orain dela 500 urte sortu zela abizena, eta badakizu azkenean baserriak pasatzen zirela pertsona bateri pasatzen zitzaion baserria, eta beste guztiek alde egiten zuten beste herritara. Orduan hori 500 urtetan zehar joan da zabaltzen, eta gaur egun Ameriketan gaude, ez? Batzuk. Hala da, mundu guztian zabalduta, ez da? Bai. Bueno, eta jendia, nola topatzeizu? Jendiak igual sartzen daia zure horri aldian, da esatizu nia dibez, venga, argina noen da eta aztertu. Zein da hurrengo ibilbidea? Nola jarraitzen dezu honekin? Zeratik, pentsatzen den bere denboa biharko dura, zuk ere denboa biharko zu gauden aztertzeko, eta ez dakit, nola kudeatzen dezun? Lehenengo gauza bilatzen duana da, ea noizti dagoen Euskal Lurraldeetan abizen hori. Batzutan gertatu da, orain dela 200 urte, etorri zela tipo bat Frantzitik, o Kataluniatik, o edozein lekutatik, eta, abizen horrek dara hemen 200 urte, orduan horiek ez dituta aztertzen.
Vale. Abizena... Jatorrian bertako izan behar du, alegia. Bai, edo gutxienez, eskatzen duana da hemen egotea 17. mendeko hasieratik. Tu lehenagotik baldin badago, Bai. orduan aztertzen dut abizen hori. Eta bestela, bertan usten duzu. Hori da. Hori da. Eta, asko gelditu zaizkizu 610 urtean da hor lagabear esan dezu aztertu dabe. Bai, batzuk, justu etorri ziren 1600 eta ez dakit nondik, eta sentitzen du, baina filtro bat jarri behar dut, momentu horietan, bestela izango litzateke infinitoa, gure lista. Claro. Eta hau adibidez, iten dezu ze, hobi gisa, o jendiai goxatu alazteko, edo nolatan iten dezu hau? Bai, hau da, hasi nintzen hobi gisa, eta sartzen ditut ordu pare bat egunean, aldudanean, batzutan ezin dute egunero egitaratu, zer, baina, bai, hobi gisa. Hobi gisa, na. Eta eskaria asko dazkazu, o jendiek asko oso kuriosua da, edo nola da panorama? Momentu honetan ditut 3.200 abizen itxaron zerrendan. 3.000 benetan? Bai. Hoiek estresa ahi. Bai. 200 piko asko indituzulakoan, eta 300 piko dazkazu zerrendan zai. 3.000. 3.000 eta piko, ai, ama. Bai. Zenbat abizen daude Euskal Herrian? Euskal abizenak. Baitu, Gipuzkoan gutxi gora bera kalkulatzen da daudela 10.000 baserri baino gehiago. 10.000 baserri. Bizkaian bota beste 10.000. Eta gero ia baserri bakoitza daka bere... Bai, no? Orokorrean 500 urte inguru baldin baditu, bai, abizen bat sortu da baserri horretatik. Orduan nik uste dut gutxi gora bera, egon daitezkela 30.000 edo 35.000 abizen inguru, euskal abizen inguru. Iritsi gola izdanak aztertzea. Ez. Kalkulatu nuen eta lehenagotik hilko naiz. Bai, Bai. Ai, ama. Onda. Bueno, eta zein izan da berezitasuna hundiena topatu ezuna abizen hori guztien artean? Taki baten bat esan zizko, jode, ez dakit. Bai. Konde baten asan, o ez dakit zerrena, o hemen bikingo bat etorri izan da, hemen gelditu izan da, garen abizena da, edo... Gure eukiko zu, ez dakit. Arginano goiko, Arginano beko, Arginano alboko, Arginano ez dakizekoa, no? Bai, olakoak dira, eta batzutan ere, batzutan Euskalduna baldin mazen apaiza, jartzen zuen, zuk esan duzuna, ez? Goikoa, bekoa, baino baldin mazen espainola, bai, gazteleraz hitz egiten baldin mazuen, orokorrean jartzen zuen de yuso, de suso, de abajo o de arriba. Hau da, bai, imaginatu goikoitxea, bai ez? Pues, segun apaisak, igual jarri zezaken, casa de yuso o casa de suso, esan nahi duela latinez, o erromantzeraz, de abajo o de arriba. Orduan batzutan aldatzen ziren. Eta orduan batetikan ja bi abizen sortzen dira, ez da? Edo bi adar sortzen dira hor, edo... Edo igual batzutan jartzen zieten ondorengoei berriro abizen originala. Bai, boltatzen zen bere... Altzan neurrian boltatzen zen berriro bere... Hori da. Oso ondo. Bueno, hemen itzein da itzein, bagitxestik aurreaka, Beitu, horringo zuna da guain. Botako zu olio guztia, ospina guztia, ura erdila, eta gero birrintzen duen ikusten badu oso potolola urgeio botako jo, bale? Eta nik hemen dikande bai, bi baratzuriale botako ditut, eta bota berdituzu tomaten txortenak honea, bale? Eta hemen ningo deuna da, nola gure gazpatxoa ontzen jarri deun, kurruskarik inditugu, gio voltatuko gau txikitzea, maionez egitea eta gure ensaladia martxan jartzea, baina lehen dabe zingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea, leitzako ostatura, eta ikusiko zue, txampi arrapertzatu izkiue, txampi mundialak, oazen area. Kaixo, ongi etorri Leitzara. Ni Zior Tzartola naiz eta gaur gure etxea den Musuntza Rostatu jatetxea erakutsiko dizuegu. Musuntza Rostatu jatetxea azken 40 urteotan martxan egonda, bertako nagusik erretiratu dien arte eta azken urte hontan itxita onda. Orduan Andonitani aspalditiken ezagutzen ganez, esan genuen, venga, proiektua hartu behar deu, eta 2023ko azaroan iriki gendun gure proiektu berri hau eta gure bidai gastronomiko hau esateko nola batxe. Musuntza Rostatuak dauke kanpon terrazatxo bat, Euskal Herriko eguraldi zoragarri honekin batzutan erabiltzen dana, gero daukagu barra txiki bat,
eta hau dala jatetxeko jangela esango genuke. Baitare ditugu 8 logela, 26, 30 pertsona ingurun bertan loitea daukatenak. Turismo ingurun Leitza herri aktiboa da, mendi asko dago, bizikletan ibiltzeko ere leku oso egokia da, eta ibiltzen da jende deixente eta herrialde ezberdinetakoa. Kaixo, Andoni Herriaino naiz, Musuntzarko sukalde arduraduna, eta, aurkeztuko izuet hasierako platertxo bat txampiñoia beteta, ezta? Kentzen dizkiogu zuztarrak, gorde egiten ditugu, eta uste ditugu txampiñoia txapelak bakarrikan horrela. Trufazko olio bat botatzen diogu, danari, eta gero gatzatu egiten dugu, bale? Gatza lodiakin. Plater hau sortu zen, pintxopote baterako, txampiñoi betetak egin nahi genitun, eta, bakizue, friorifiko guztitan egoten dira gauzak sobran, eta, orduan tokatu zen, piperra da potente bat gendukela, da asko egina gendukela, beten gendun, piperra dakin bete gendun, da, gero, saltsa batzuk, beste plateratako beste saltsa batzuk eukitzen ditugu, eta, zuztarrakin, saltsa oso simple bat egin gendun, eta gero, kintxi deitzen diogun saltsa hori, lortzen dugu gure saltsa berezi hori. Eta, azkenen proben gendun pintxopoteako asko gustatu zan, eta, probatu gendun sukalden danak, eta danak adostu gendun que tenía que ser un plato de carta. Labean sartzen ditugu 170 gradutan 12 minutu, ja txampik labean daren bitartean, bukatu arte, guarnizioa prestatuko dugu, da izango dira tomate txerri batzuk, eta erditikan ebakiko ditugu. Eta patatak erdi bana, erditik, erdi bituta, da utziko ditugu hor. Pintxopotea hemen Leitzan ostiraletan izaten da, erabaki gendun nola lauleku ezberdinetako sukaldari gauden, nazioarteko pintxopote berezi bat egitera hilabeteko azkenen ostiralero. Irratian da aipatzen dugu, jende asko etortzen da, jangela erabat izten dugu, ez ditugu afarik ematen, taberna ez talako oso handia eta erabildi alizateko pintxopoteako dana, musika zalaitzen dugu. Eta oso harrera politia izan do herrin, eta oso gustora jarraitzeko intentzio egin gabiltz. Ok erretakon, zartagian, moldatuko ditugu beste ingrediente batzukin, trufa olio pixkatekin, krema balsamiko pixkatekin, gatzakin da pimenta negara beltzakin, eta hori izango da guarnizioa. Gure lana egiteko modua da, astegunez, astelenetik, ostiralera, eguneroko menu bat egiten dugu, dana garaien garaikoa, produktu naturalak, ahal izan ez gero aldan genero gehienak kilometro zero esaten dan hori, gauzak mimo askokin egin, eta gero bakarta, egiten ditugu gauz simple batzukin saiatzen gara gauz politiak egiten, eta pixkat, bai tradizionala eta bai modernio pixkat fusionatu nahi izaten dugu, edo zein poltsikorako balio leikena. Orduan guain, beteko ditugu txampiak bere osagaiekin, eta bukatuko dugu gazta parmesano pixkatekin erretzeko, gratinatzeko. Hemen dituzue Leitzako Musuntzar ostatuko gure txampiñoia beteta, eta badakizue, gonbidatuta zarete danok, etorri eta dastatzeko, probatzera, bale? Venga, mutilak, eskerrik asko, agur! Agur, eskerrik asko! Hau Pasiortza, hau Andoni, gora zuen txampik eta herri guztietako ostatuak, zeleku beharrak dian, hor denak elkartzeko, ondo jateko, eta esan dezuen bezala, gaina presio nian. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu olako gauza goxo egiten, eta goxatu arazten. Gu gurian jarraituko dugu. Hementxe, laga deuna da, gazpatxua ontzen, indeuna da kurruzkaritxuak, ingoituk beste gauek pusketetan ebai gero gazpatxon sartzeko, eta zu maionesakin lagunduko jazu, bale? Hemen dakauna da, arrautza, sekulain aldezu maionesa. Bai, baina ez zait ongi atera inoiz. Ona, hoi gustatzen zaitek. Zeratik, erakuste jaten da, hemendik aurrean beti ondo ateate zaiken. Betu, kiloreak iningo deu, oliba txorrota da bai botako jozu, gatza bai ekarriko izut, eta betu, eneko, ez mosteko. Zuk arrautza botatzen bazu bertara, aurrena arrautza bota, hola, bihatz bat ingou, eta olioena beste bi bota. Eta garrantzitsuena, gero hau, azpi mantendu. Ez altza askar. Altzatzen bada olio asko hartu eta ordu mostea.
Bueno, ikusten niongo naiz, bale? Arrautza eta olioa bakarrik. Arrautza, olioa eta gatza. Horrexekin ningo dugu. Zeatikan, gio, hori aberastuko dugu piperrautzakin, ziapiakin eta ziratxakin. Orduan gero, ez dugu ospinik handa olako ikan botako. Bakarrikan bota 3 osagai hauek, arrautzai eta birrindu ondo, bale? Gio jungo gainuntzeko osagaia botatzen. Ni hemen ningo etena da, arrautzak egosten jarriko ditut, goiaratxo batekin, aber, hemen dazka goiarak. Zeatikan, askotan, usten bade uretan nola botatzen arrautza, ikutze ulurra eta iteu, kink, eta irikite zaikutan, mekatxiz lama. Orduan goiara batekin, aproposa izatea, hola xeutzi, lasai, eta hola arrautzak osoikan eukiko ditugu. Bale, ba. Bueno, jarraituko dugu abizen egin, ez da, eneko? Bai. Kontatu iguk, leheno esan dugun bezala, bueno, asko baserritatik datoztela, eta baserritatik ez datoztenak nondik handatozt? Bueno, izan zitekeen lanbidetatik. Lanbidetatik, bale? Bai. Argina adibidez lanbidetatik dator? Argina no, argina notarren bat? Izan daiteke eta ez. Bale, Izan daiteke izen propio batetik etortzea. Eta orduan zein daude, ze beste adibide lanetatik etorri dianak adibidez? Lanbidetatik, goitizenetatik, beltza, zuria, beltza moreno, ez? Bale, Gorria, bale. bazegoen tipo bat ditzen ziotela eskutsuri, ez daki zertan egingo zuen lana. Igual irina egiten, Vale. igual... Kala egiten, o badaude batzuk igual eskuan ez dakaela pimentazioa eta eskuak txuriaz eskan, igual, ez da? Eta hori goitizena zen eta abizen bihurtu zen. Vale, Ondoren goia jaso zuten eta abizen bihurtu zen. Bai. vale. Eta adibidez, arginano, esan dezula leno aztertu dezula pixkatola gainetikan, arginano bea nundik handator zehazki. Badakit nik herri badaola Naparruan arginano, gaina bertan izan da nago, eta ez dakit, nundik handatorren zehazki gure abizena, herri hortatik aldator. Bai, herri hoietakoak mugitzen zirenean beste herri batera bizitzera, Bai. ondoko herrietara, Bai. ezagutzen zieten ez dakinor Arginano, de Arginano. Vale. Arginanokoa zelako. Orduan, imaginatu jaten zinela Iturgoienera dela nire herria, ondoan zegoela, eta Juan zinen, pues, nor zinen zu? Juan de Arginano. Hola... Hortik dator, el D jartzen hori, Bai, ez da? hori da, hori da. Vale. Gero de hori galdu zen, ja denborarekin, baina hasieran ziren denak zuten de. Eta zergatik da arginano? Ano edo ana atzizkiarekin bukatzen diren herriak, Bai. omen ziren pertsonen latifundioak edo pertsona batzuk sortutako herriak. Orduan, orokorrean hartzen zuten anum, osea, atzizkia, ez? Adibidez, Amillano herria zen Aemiliusen herria. Aemilius izango zen erromatar bat, orduan zen Amillanum. Eta hori denborarekin bilakatu da Amillano. Vale, Orduan, vale. orokorrean ano eta ana, pues, Arginano izango litzateke Arginanum, eta iraganean pues, pertsona baten izena Argina. Ados. Argina, vale, bagoaz. Eta ze urtetatik handator arginano? Noiztik dago bizirikan gure abizena? Bazuen abizena aztertu pixkot eta llegatu naiz, 16. mendera arte Artazu herrira. Hortik Vale. pasatu omen ziren Garesera, Garesetik Morentinera, eta gero ja Morentinetik pues, etorri ziren Gipuzkoara. Vale. Bai. Goierrira, ez da, behazaina, Bai, vale? bai. Txakanako herri batzutatik pasata eta Goierrira. Claro, horrez nire noma abizela, ez dakit, holan kontuen gatikan, o zer gatikan moitze zian, jakite alda, edo hori ja beste azterketa da. Bai, jakiten alda, bai, noski, aurkitzen baldin badituzu bataio erregistroak, bai, jakiten alda. Onda. Zerritan jaio ziren edo nondikan mugitu ziren. Eta, adibidez, olakotan batzutan txintxilikan gehatzen zean nian, edo adarrak asko zabaltzen dian nian edo, beti dago bidia? Edo batzutan gelditzeza? Batzutan gelditzen za, eliza batzutan erre dira dokumentuak, orduan, bai batzutan, gelditzen da. Hor, ikerketa, bai, eta ezin da jarraitu. Eta ezin da jarraitu, eta pena da, baina bertan bera gelditzea, ez da? Bai, Askotan gertatzea olakoak, elizak zu hartu duela eta... askotan. Bai, Bai, edo erre dituzte. Ja. Erre dira edo erre dituzte. Bai, igual bataia batian, edo norbaiteko herri hori hartu dula, ose, eta venga, dana erre. Bai, goizutan adibidez, ezak izen bat alditan erre zuten herria. Egipuzko harri, gainera. Ez dugu gehiago baldetu borre. Ai, ama. Ondo, bueno, eta zure abizena adibidez, nondik handator? Gaina, kompostua dela. Bai, nire abizena dator Kiros herritik, eta Kiros herria dago Asturiasen. Vale. Concejo Pola de Lena.
hor sortu zen nire abizena, orain dela 800 urte. Vale. Bai. Baina hori pasa zinan, Euskal Herritik atea zan, eta jarraitu zenun aztertzen, Bai. Hori nire kasuan, bai, ni nintzalako, bai. Vale. Orduan, eta, eguan dela 800 urte, eharra, ez da? Bai, eta 200 arte, iritsi zinan, Bai, orokorrean nobleak ziren abizenekin gehiago ikertu dezake. Bai, Bai, orokorrean daudelako dokumentazio gehiago eta agertzen direlako dokumentu gehiagotan noble horiek. Vale, eta abizen horiek noblianak, kompuestuanak, eta horiek nola jarte zituen, nola zian... Bai, orokorrean abizen kompuestuak dira patronimikoa, Fernández, Martínez eta toponimikoa. Ez dakinongoa, ez? Vale. Martínez de la Rinoa. Ochoa de Baquedano, olakoak. Orduan, zuk pentsatu, orain dela 500 urte zeudela Martínez, Fernández, Jiménez, Ochoa, asko. Ja. Orduan, Ba, karo... gehienak adar berdinetatik ateatakoak, ez da? Ez, desberdinetakoak. Bai, Vale. azkenean Martin baldin bat zinen zure semea Martínez izango zen, garai batean. Vale. Orduan, hortikan desberdintzeko nobleek sortzen zituzten abizenak. Eta hola sortu ziren abizen noble asko Araban eta Nafarroan ere. Bai. Eta bakan dira, kuriositate bat. Habez, García abizena. Euskalduna da García abizena. Bai, García omen zen, baskoiek erabiltzen zuten izen normal bat. Oin dela, baina 800 urte, 900 urte eta hola. De hecho, errege asko deitu izan dira García, Nafarron, errege asko. García Eldenajera, García Iñiguez. Orduan gero ez zen izen kristaua, izen kristaua, barkatu, izen kristaua pasatu zen abizena izatera. Bai? Orduan García baten semea hartuko zuen García abizena. Ze, berezitasuna, Eta ez esan da? dute gaztea esan nahi duela, Bai, García Nafarroan erabiltzen zen García, baina hemen erabiltzen zen gaztea edo gaztea. Gaztea izena. Bai. Ondo. Bai. Eta hori ere bai igual junda aldatzen jendek edo apaisak eta jarri dutelako beste era batea, edo... Ez, García orokoren gelditu da García zerekin, eta zabaldu da, errekonkistarekin zabaldu zen beraka, eta orduan Espainian jende askok ere darama abizen hori, baina horregatik. Hemen sortu zen eta errekonkistarekin zabaldu zen. Zein da adibidez Euskaldun abizen zabalduena? Gehiena da ona. Nik esango nuke edo Etxeberria edo Agirre. Bai, Dela. Etxeberria asko intzian orduan, ez da? Etxeberria eta Etxeberria. Bai, Bai. bai. Hori, Etxeberriak askon badaka izatea alde batekoa bestia Etxeberria intzuelako eta Etxeberri jarri zuten abizena? Bai, hori da. Bai, Bai, eta aldatzen da pixkot Etxebarri, Bizkaialdean Bai. Etxabarri, Gipuzkoan Etxeberri eta Nafarro aldean Pirineoetan Etxeberri. Vale. Eta hori askotan gertatzea gaina, Etxabarri batei Etxeberri ditzi ezut, ni Etxabarri naiz, Ez ala. Baina, bueno, berdineti datoz, bakarrikan, bagatzutan, naztuite dela. Vale, hau listo, hau honea. Hori zen moz, a ber, Segi ematen. Hau indadakak, eneko. Beitu, askatu, atera, eta mingainakin harrapatu hor da ondana. Hori dena? Hore, harrapatu, ez jateko, ire mingainakin ez, honekin, hauzi. Ondo. Bueno, eta abizen bitxiak adibidez, Euskal Herriko abizen bitxienak zein esango zenun diala? Nik esango nuke goitizenetik datozen abizenak direla. Badago bat adibidez sortu zela Narbarte herrian, Bertizarranakoa, Galtzagorri abizena. Bai? Orduan, zergatikan, ez dakigu, Galtzagorriak eramango zituen. O igual, Galtzagorri, bakizu zela olako elfo bat, edo olako... Bai. Orduan, ze izango zen, tipo bat txikia edo belarri puntagudokin, orduan, bai, olako abizen berezi asko daude. Ika abizenak topatzeitu, baina detaile txoiek ez dakik askotan, ez da? Nondikan edo zergatikan jarri zaizkioen. Ez, badakigu gutxi gora bera noiz sortzen diren, baina zergatikan ez. Zergatikan ez. Hor galditzea. Ondo, bueno, eneko, hemen txe, maionesa listo dakau, gero aberaztuko dugu hor dazkaun gainuntzeko zaiaekin, arrautzak gila egosita dazkau, gioin behar deuna da goi dena ondo birrinduta iragatzi, eta bitarten dingo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo geha, ados? Ba, eneko, zehazki jungo geha, txeiki jatetxea, eta bertan eundoko entxilada prestatu dugu, guazen ikusi eta ikastea.
Bueno, Joseba, eguerdion, ni Pablo naiz, ongi etorri Tolosara, nire eskubitan Suniz dakat, eta nire ezkerretan Isis, eta bueno, ongi etorri Txekira. Txeki jatetxaren ibilbidea nahiko simplea da, baina baita ere kuriosoa, ez? Azkenean, bi arrebek montatu zuten negozioa da, Hondurasetik etorri zian duela 15 bat urte, gutxi gora bera, eta jatetxe hau, duela urte terdi gutxi gora bera ireki zela. Eta, bueno, behaiek hasi zian lanean, hosteleritzan hemen beste jatetxe batzuetan eta beste taberna batzuetan, eta, bueno, beraiek azkenean sukaldaritza zemengoa ikasi zuten, baita ere beraiek ekartzen zuten jakinduria eta, bueno, zekitena beraien herrialdeko sukaldaritzaz. Eta orduan horren, nasketa moduko bat egin dute jatetxe honetan, ez? Azkenean, beraiek nasten dute Latinoamerikar janaria, Honduraseko janaria gehien bat, eta hemengo janaria ere bai, ez? Tolosako jendeak eta baita Euskal Herriko jendeak asko balaratzen du beste tokitako janaria probatzea, eta, bueno, egia esan, nahiko jakitur ona gea, eta, bueno, bai, egia esan oso harrera ona auki du, eta, bueno, reseñetan ikusten da, eta jende asko etortzen da, naiz Latinoamerikarrak eta naiz hemengo jendea, orduan, bai, oso harrera ona auki du. Eta, bueno, eskaintza gastronomikoa azkenean hori da, nasketa bat bi herrialderen artean, gero hemen egiten da takopote, azkenean, pintxopotearen aldeko zeuze, eta, bueno, ostegunetan egiten da, tako bat, eta, bueno, zeuzea nahi bale maezolako zerbait, eta, bueno, esan hori da eskaintzen dana, ez? Bueno, eta nabarmentzekoa da ere, egun guztietan daudela irekita, eta, bueno, karta eskatu dezakezu, eta baita, bueno, eguneko menua, ez? Beraz, hemengo saldu, bazkaldu eta faldu dezakezu, eta noski, poteatu. Bueno, eta bain nahi baduzue, Txeki jatetxaren magia erakutsiko dizugu, ez? Azkenean sukaldea eta Isis sukaldatzen. Gaur erakutsiko dizuegun platerra, hemengo izarretakoa da, eta dira Honduraseko entxiladak. Bueno, Txeki jatetxeko sukaldean gaude, hemen nirekin Isis dakau, azkenean dela jabea eta, bueno, sukaldaria ere. Eta, bueno, Honduraseko entxiladak egiteko garaian, lehenko hasiko gara tipula, piperra eta baratxuria potxatzen, azkenean, barazkiak. Gero aragi xetua gehituko diogu, eta ja, potxatuta dagoenean guztiz, patata eta zanahoria botako diogu. Eta gero, ja, hori bukatzerako garaian, tomate botako diogu, tomate fregitua, eta horrekin bukatuko genuke, entxiladaden barruko osagaiak, ez? Txeki jatetxea berezi egiten duena, azkenean da, etxean egindako janaria dela, eta maitasun osoz egiten dutela, noski. Entxilada desberdinak ere, bueno, egiten dira beste herrialde batzutan, adibidez mole, rojas verdes, Suiza, potosinas, mineras, eta, bueno, beste herrialde batzutan ere, desberdinak dira, ez? Azkenean Nikaraguensea, Kostarrifensea, Guatemalakoak, eta, bueno, horiek dira azkenean, gehien ezagutzen diren entxilada motak. Aragia eta barazkiak eginak daudenean, orain tortitak egingo ditugu, azkenan hau ere esan behar da, etxean egindako tortita dira, arto irinarekin egindako tortitak, eta, bueno, egiterako garaian hartuko ditugu pelotita batzuk irinarekin, amasatu, orain fregitu egingo ditugu, lehenko egingo ditugu pixka sartaian eta gero fregitu egingo ditugu, bale? Eta, bueno, azkenean hori ematen du, krokante zapore hori, ez, azkenean. Entxiladak Hondurasekoek desberdintasun nabarmen bat dute, azkenean da egitea artoaren irinarekin masa. Mexikorekin daukan diferentzia handiena masa da, azkenean, ze, bueno, beraiek erabiltzen duten masa da krep moduko masa bat, eta hauek, azkenean, lehen esan dugun bezala, arto irinarekin egiten dira, ez? Eta gero, fregitu egiten da, Mexikon ez dutela egiten, eta gehien bat ere pikantea. Pikantea izaten da gehien nabarmentzen duena Mexikoko entxiladak, eta hauek, bueno, azkenean, pikantea, bezeraren arabera botatzen zaio, ez? Bueno, eta hori bukatzerakoan, osagai guztien gainean, entxalada moduko bat egingo dugu, bi azamota ditugu, azamorea, eta, bueno, azan normala, eta gero, bukotako diogu zilantroa, gatza, eta limoia. Gehien saltzen diren platerak edo arrakasta gehien duen platerak, azkenean dian natxoak, entxiladak, orain gaur egingo ditugun entxiladak, olagarroa txipotle saltxan, eta patatak Tex-Mex erara. Bueno, eta bukatzeko, bezoraren gustoen arabera, bota diezaiokegu pepinoa, arrautze gosia, aguakatea, eta azkenik tipula ozpindua. Bueno, Joseba eta ikusen-zuleok, mila esker ikusteagatikan, hau da Txeikiren proposamena, eta badakizue, Tolosan gaude, nahi zuten ana etorri, eta zuei itxoiten egongo gara. Eskerrik asko, agur! Ai, ama, ze gauza erra entxilada hori, Oso ona, eta beste hainbeste gauza dituzunak ere bai. Bagizue, Txeko Andria hor zukaldian da honian. Seinale harra. Bezarka handi ba lagunak, eta gurean jarraituko dugu. Hementxe da eneko buru belarri ondo birrintzen, eta indeun gauza bakarra da, birrindu. Guain inbiar dut, astatu, gaztan puntua abertzen muzdakan, indeuna da, arrautzak egozten zeundenak zuritu, ni entxaladiakin hasiko naiz, eta hemen eneko hau iragazten hasiko da.
Eta, bueno, inbiar deuna da, esan dugu, lehen hemen indeun maionesa, ingo dugu bertara bota, eta beraztuko dugu, enbendazkan osagaiekin. Dala, siapia, siratxa eta piperrautxa. Eta gero arrautzan gorringok eta gainuntzeko gauza botako ditugu. Venga, bago atxerrik itxarraka. Hemen hartuko goiara pare bat, oso ondo. Eta neko zuri bai emango izu goiara bat, dastatuko zu, eta ikusiko zu abergatzan puntuan zenbuz dakan. Aber bihar duen edo ez duen bihar, bale? Bueno, taldi berian mingaina eman berdio gehiago, bale? Bueno, badakit museo bat itekotan zaudela, ezta? Hor dakazula plana eskuartian, eta antolatzen aiziala, ezta? Bai, ari naiz museo bat egiteko proiektuan, eta nahi duana da jarri abizenen historia, baina ongi kontatuta. Hasieratik nola sortu ziren, ze zonaldetan jartzen zen abizen bat edo bestea, segun zonaldearen arabera, pixkot historia kontatu bai. Vale. Eta nola izango da, zer da, leku txiki ba, leku aia badakazu, martxan dihua, o nola dakazu proiektuan ibilbidea, o nola dihua guantxe, bertan? Bueno, momentuz, ja hitzein dut etxe bateko nagusiekin, etxe esanguratsu bat da, Vale. 500 urteko etxe arrizkoa. Nun dago? Goizutan bertan. Goizuertan, bale? Bai, eta badirudi alokatuko didatela etxea musarekin hasteko. Ze ona. Bai. Ze ona. Eta esan dezun bezala, historiak ze ongoia, zuaitzez bete eta egongoa hor zuaitzak adarrak eta ibiliko jalde guztitegia, nola kontatuko zu hau? Ez, hau saiatuko naiz kontatzen simple. Azkenean ez da, ezin dute abizen guztien historia jarri, baizik eta abizen mota hauek nola sortu ziren, non, zergatik. Vale, adarrak esango genuke, ez da? Bai. Eta hau da nahiteko, esan dezun bezala, zure hobi badala eta lortu nahi dezula museo itia, ez du erresa izan behar aurra eramatia, ez da? Ez, ni bakarri nago, proiektu denetan, bai egon dela jendea lagundu diala, baina, bueno, ni bakarri nago sartua, osage. Eta nola inbiar dezu hau, badakit crowdfundi batekin nahizeala, ez da? Bai. Eta nola, nun eta... Bueno. Nun jarri behar da dirua, zu ere gana iritsi eta hau dena aurra juteko. Bai. Ni proiektu hau egiteko, nahi nituen lortu 10.000 euro, izango litzateke, urte bateko proba egiteko. Bai. Eta orduan beharko nuke, 10.000 euro zertarako alokairua ordaintzeko, eta gero proiektuarekin hasteko, diseinadorekin hitz egin, ze materiala jarri, bueno, orduan jarri nuen tope hori. Eta crowdfundinga bada diru hori biltzeko. Jendea laguntzen ari da, pila bat, 6 abetetan 4.000 eta piko euro lortu ditut. Ze ona. Eta bai, hori zen nire epea gutxi gora bera urte terdio. Eta nun eta nola alda hori, nun sartu behar da jendia zuri lagundu alizateko? Zatik amandikan beste bihar dugu, ez da? 10.000 iristeko, ez da? Bai, erdia baino gehiago, bai. Apellidos Basko Navarros web horrian sartu, eta hor ikusten da museo pestaina, hor sartu eta hor azaltzen da dena. Onda. Nik adibidez dakate izenare bai, Urkiola. Eta Urkiola hori ere, zer dato, menditikan, osuaitzetikan, edo nundikan datorra adibidez hori? Hori segurazki izango zen, urkien artean edo urkiak zeuden leku batetik gertu sortutako ola bat. Ola, burdinola. Burdinola, ados. Ez que ni, menditan bizin itzala, seguru. Amestoi ebai, dakat. Eta amestoi dator, ametzetatik, pentsatzen dut, zuaitzetatik, ez da? Aritza, bertako aritza, ametza, deitze zaio hemen Gipuzkoako... Bai, hori da. Sagardoi, sagarrena, lilidoi, liliena, eta amestoi, edo amestoi, batzutan jazten zen. Bai, hori da. Amets asko dauden lekua. Bai. Onda. Bueno, nola zoaz horrekin? Gehiago. Bai, dena jungo zea egiten txirrik itxarraka, oso ondo, nik hemen inbiar detena da. Bueno, eta lehen esan dezu, 200 piku aztertu dituzula, baina hileran dazkazula 3.000 zai, ez da, aztertzeko. Bai. Mekatxiz la mar. Eta, noiz eta nun aldu behar dituzu honek, osea, jendeak eskatzen dizunean, zer esate jozu, noizko ingoeto, fetxa bat emate jozu, nola kudeatzen dezu hori dana? Beitu, sartzen dira web horrian, orokorren esaten dira sartzeko web horrian, handago bilatzailea, eta ez baldin bada agertzen beraien abizena, orduan ateratzen da formulario bat, eskaera egiteko. Horia llegatzen zait, eta nik esaten diet, zenbat abizen dituzten aurretik. Gelditzen dira, 2.000 abizen, zurea... Orduan, batzutan dira 5 abizen eta beste batzutan dira 3.000, segun izan baldin bazada azkenekoa. Eta hauzu hobi bezala egiten dezu eta beti musutruk egiten dezu, edo txoxan bat eman behar da honei aurre egiteko, ozein behar da? Bakarrikan eskaera egin edo nola dijo panorama? Dago truko bat. Orokorrean doainik da. Baina, jendea doaintza egiten duela,
nik bere abizena aztertzeko, orduan, preferentzia ematen diet abizen horiei, laguntzen diet. Baina beste guztiak ere aztertzen ditut, doain... Bai, bere eguna iristen handian aztertzen dezu, baina no baite presa balin baka, Bai. pues treki-tri. Bai, nik esaten diete, laguntzen baldin baiazu museoarekin, aurreratuko dizut abizena. Claro. Hola, batzutan Ze ona. Bai. Bueno, eta, ez dakiat, egun libretan zeiten deken, bakarrik herri abizenak biltzea juteaiz ermitaz ermita eta lekuz leku, edo nola kuteatzen dituk ire egun libriak. Nik egiten dut dena arratsaldetan eta egiten dut dena online. Vale. Bai, herramienta informatikoekin gainera, lanbidez informatikoa nahi zenez, garatu ditut nire herramienta propioak azkarrago egiteko ikerketak. Ona, Bai. ona. Vale. Bai. Eta zehazki, esan dezun bezala, Elisetatik Elisa ibili behartzea, edo artxibotan behiratu behar dezu, edo nunda gehien behiratzen dezun lekua. Gehien bat hori interneten, eta baina orokorrean dira Elizaren artxiboak eta artxibategi nagusietakoak, adibidez Nafarko artxibategi nagusia, edo Euskadiko artxibo historikoa. Ona. Eta, esan behar nizun, bueno, esan duen bezala, ontaz aparte ere gustatuko zaik, etxekit, ondartza jun, mendia jun, zinefilua zea, ze gustatzen zaizu ditia. O familia dakazu, edo... Bai, familia daukat, bikotea, ume bat, eta gero balista naiz. Balista zea? Balan ibiltzen naiz, bai, txapelketatan. Ona, eta profesionala izan dakoa, o... Ez, profesionala ez. Lagunekin eta txapelketa batzutan, Nafarron barna eta Gipuzkoan barna, baino... Ze pala mota, pala motzakin, o pala maziza. Pala maziza, Bai. Pelota egoma. Bai, hori. Ni katxila, kaskua jartzealde gordun, Baspare bai, no? Batzutan, betaurrekoak bazte. Betaurrekoak, bai. Bueno, hau, listo dakau, ezin hobe, oso ondo, ze muskua, esto nitxura sekak, Earra. Bai. Kingo jasuna da, beitu, pare bat olako iriki, bale? Hau garrituko izut, megaina, iriki jasu pita hogi bat, mesedez. Eta nik platera hartzea nijoa, eta ingo deuna da, ontzitxo bat hartu, eta hause ere bai. Venga, oso ondo, entxaladilla baseka hau. Buah, ze pintak hartu ik entxaladilla berezi honek arrautzana, Berezi, ja, bale. Eta jun biharzea, betetzen. Ai, ez dizutuko esan, baina betu, gauzatik behar dizu. Iriki komeko kos bat bezala. Iriki guztiz iriki gabe, bale? Bale. Hola jarriko deu, eta ez daigu eroriko. Vale. Lasai, hau horrela xebeteko deu, berdin jango jau. Vale. Vale, emango izu goiara bat, betetzeko pita hori, bale? Venga, hau da kasu hemen. Hau kenduko deu hemen dikan. Hemen beste hau. Eta inbiardetena da, hartu, hauxe, betetzeko gure gazpatxua. Eta, eneko, espero zen una inbeste arrakasta hasi zinanian sare sozialetan, edo ez dakit. Azkenien kiston, igual zure lanbidea utzi behar zu onta dedikatzeko. Ez nuen, espero, ez. Hasi nintzen, partekatzen, eta, bueno, lagun batzuk hasi ziren behitzen, eta gero, baina hori zabaldu zen, jendea hasi zen eskaerak egiten, eta bueno, igual, bai hasi naizela diru pixkot ikusten, baina momentuz ezin dut utzi nire lan eta honea dedikatu. Igual, etorkizunen, bai. Polita izango zan behintzat, ez da? Ederra. Gustoko zerbait ditia, ez da? Bai. Bueno, launak, ikusi zuen hemen. Gazpatxo paria, botako jau piper pixkat, tipulina pixkat ere bai, bilai, tomate pusketa batzuk, vale, oso ondo, eta nola ez, inditugun kurruskari batzuk ere bai. Venga, triki-tra. Eta hau, ere bai. Oso ondo. Horrela, vale? Lio. Horrela ondo ziok. Venga, bat hemen eta bestia etzanda jarriko deu, eta listo. Ez da ezer gertatzen. Nik hau da estatu nahi. Itxura da gauzai badao hemen tomate freskoa, Oh, gauza hona lagunak. Bueno, inbiar deuna da. Berde pixia jarri. Gure gazpatxiton gainean. Eta bukatu zaigu gaurko saioa. Eneko, azteko eta ben, 1000 esker retortze batikan. Nola ez 1000 esker gure abizenak aztertze batikan. Eta zuei hor egote batikan. Beitu hemen, zein deun, pita, entxaladia arrautzanakin, gazpatxo paria, eta gazpatxoa ondo gurti zaio beti, gatzalo hori pixkat, oliotan topare bat,
Eta hause jaten geldituko gea, gaur egun ikusten, Eneko eta Bilok. Mi esker, Haupa, zuri. eta bihar arte lagunak. Agur.